Kaixo, bideo honetan zatiki algebraikoak nola simplifikatzen diren ikusiko dugu. Gogoratu ezazue zatiki algebraikoak direla bi polinomioen arteko zatidurak. Adibide batekin egingo dugu, adibidez hau. Daukagu goien polinomio bat, hirugarren mailakoa, hiru gaiekin, eta behian beste polinomio bat, ezberdina, hirugarren mailakoa ere, baina bi gaiekin. Orduan, nahi deguna da simplifikatu goikoa bekoarekin. Simplifikatzeko egin behar deguna da polinomio hau faktorizatu eta berdin beste honekin. Faktorizatzeko bi bide ikasi ditugu oraingoz. Alde batetik aldiren gaiak faktor komun ateratzea eta bestetik ikustea ea identitate nabarmenen bat daukagun. Orduan, hasiko gea faktore komun ateratzen. Fijatzen bagea, goiko polinomioan, danak hiruren multiploak dira. Beraz, hiru atera dezakegu faktor komun. Eta gero, x guztietan dago ere. Beraz, x ere faktor komun aterako dugu. Eta parentesiarekin geratuko zaiguna da hau. Nondik ateratzen da hau? Ba, 3x berriru, zati 3x. Hori da x berbi. 6x berbi, zati 3x. Hori da 2x. Eta 3x, zati 3x, hori bat ateratzen da. Kontuz bat jarri beharra dago, batzutan 0 jartzen dezut hemen, eta hori gaizki dago. Egin dezagun bekoa. Bekoan ere faktor komun ateratzen saiatuko gea. Biak daukate 6 zenbakia, beraz 6a atera diteke kanpora, eta daukagu x berriru eta x berbi. Beraz, x berbi atera dezakegu. Eta zer geratuko zaigu? X gehi bat. 6x berriru zati 6x karratu da x, eta 6x karratu zati 6x karratu da bat. Fijatzen bagea pixka gehiago, goian oraindik faktorizatu dezakegu gehiago. Zergatik? Polinomio hau parentesi artean dagoena identitate nabarmen bada. Eta hori jarri dezakegu x gehi bat berbi. Lehenengo identitate nabarmena delako. Eta bekoa, hau oraindik pixka bat gehiago faktorizatu dezakegu. 6 jarri dezakegu 2 bider hiru dela, eta x karratu jarri dezakegu x bider x. Identitate nabarmen hau, interesatzen zaigu jartzea bikote honen biderkadura bezala. Modu honetan. X gehi bat karratu da x gehi bat bider x gehi bat. Beraz ja, dana faktorizatuta daukagu, eta hasi gaitezke simplifikatzen. Ba, hemengo hirua, jungo da hemengo hiruakin. X-a, jungo da x-akin. Eta x gehi bat, kendu dezakegu x gehi batekin. Gogoratu ezazue, faktorea kendu alizateko biderkatzen egon behar dutela. Batutzen edo kentzen baldin badaude, ezin dira kendu. Eta emaitza izango da, goian geldituko zaigu x gehi bat, eta behian geldituko zaigu 2 bider x. Beraz, hau izango da emaitza.